Batez ere uste dut bere esperientziatik. Bere esperientziatik abiatzen. Zer horrean berak, berak oso diru gutxi behar zuen bizitzeko eta bat. Federikoren situazio ekonomikoa da nobelezkoa, romaneskoa. Ez zuen ezer kobratzen inundik, ibiltzen zen artikula bidatzera, diputazioan laguntza eskatzera, aldiro ematen zioten, ba, entorri da pobre bat, eta karitate sozialetik bizi behar da, ez da gizera da ematen zioten. Ez bere izenea, bezi, jakintzaren baitan izenean. Euskaltzen dira ematen omen zion, bilera tara eta joatearen, ba, bazekien nola zebilen beste laguntza den bat. Oain, distantziara ikusita, pixka bat, ia barregarri da, ia komiko da. Ba, mementuan zen, tragikoa zen, asuntua. Bai, gizonezko honek bizitza osoa pasatu du moduan, herri honen alderako ondo eta txarto, baina bintzat entregatu du bizitza osoa. Eta orain, pagu hau eman diote, eman diogu. Bera kezkatua zegoen Euskal Herriak aurrera egin nahi bazuen, ba, ekonomian egokituta egon behar zuela. Horretarako berarentzat, Federikorentzat, prestakuntza benetakoa izan behar zuen, eta prestakuntza horretan, ba, bera pentsatzen zuen, elite bat sortu behar zela herriaren eta herriaren ekonomia horretan, ba, aintzindaritasuna eramango zuena. Beraz, ba, prestatu behar zen belaunaldi berriak ba, formakuntza ona izaten, eta modu horretan, ba, ekoizpenean aurrerapenak sartu ahal izango ziren, ba, jendea prestatua baldin badago, eta persona horiek ekarpenak egiten badituzte, eta guk euskaldun bezala munduko korrente nagusiei jarraitu behar bagenion, nahi bagenion jarraitu, ba, derrigorrez elite bat sortu behar zela. Elite euskalduna ekoizpena handitzeko, hobetzeko, eta elite horren eginkizuna izan behar zuen, ba, euskaldunok hobekiago bizi ahal izatea. Hori zen bere asmoa, berak horren alde burrukatu zuen, eta pentsatzen zuen, ba, ez gaur egun, ba, elitea bilakatu den bezala, baizik elite herrikoiago bat, non ekarpenak egingo zizkion herriaren ongizateari. Lehenengo urteetan, ba, esaten da beti, halako, ba, ikuskera, ez da beti, esango nuke anarkista, baina zer da, anarkismoa ekonomiara pasaturik zer da? Ze, ekonomia esaten denean da, sistema handi batzuk, populazio handia gartzen dituenak eta bat. Anarkismoa ezin, nire zuten anarkismoa ezin aplika dezakezu sozietate handi batetan, ze pasatu behar zen estatura. Dakidana da, berak, nik guk ezagutu genuen azgeroztik, ikuskera sozialistak eta ez zituen oso maite, esaten zuen ez, baina sozialismoa goiti dator, dirua goiti datoz, estatuak esaten du zerren behar du zerrez, estatuak banantzen du dirua eta hartzat, ez, estatuak ez du, estatuak minimo batzu bete behar ditu. Baina gainerakoetan, norberak egin behar du alegina. Ze bestela, zer gertatzen da, zera, bloke sovietikoan gertatu zena. Zuk egin edo ez, berdin da, honen beste emango izu estatua, dakao. Orduan horrek dakarain zuzen ere, estatu, oda, komunitate horren gainbehera, frakasua da. Hain zuzen, funtzionamenturako, estatuaren funtzionamenturako, komunitatearen funtzionamenturako, sozietaren funtzionamenturako, bakoitzak eman beharko luke bere oberena, alegin osoa beharko luke.
Total egin oso egiteko, ba, pixka bat behar duzu alako ez estutasun ekonomika handia, baina ikusi behar duzu ez, nire bizitzaren responsabilitatean neuk daukara. Eta neukatera behar du nire bizitza. Gero minimoak estatua beteko ditu, bai, minimoa bai.